Gipuzkoako landa ingurunearen iraunkortasuna sustatu eta bermatzeko helburuarekin, lanean dihardu Landaola Federazioak. Orain, landa garapeneko proiektuei errekonozimendua egin asmoz, Landaola sarien 8. edizioa antolatu du. Jaun-andreok, lagunok, ongi etorriak izan zaitezte, Landaola sarien 8. edizio honetara. Oraingo honetan, 8. edizioa ospatzeko, benetan toki berezi batean elkartu gara. Inguruko landa eremuko ekoizleen eta baserritarren topagune den Zumarragako azoka honetan elkartu gara. Azoka honek berak Landaola saria jaso zuen duela pare bat urte toki nabarmena delako esan bezala. Gaurko honetan, beste urtetan bezala, Gipuzkoako lurraldean egiten diren landa eremuko proiektu edo ekimenak sarituko ditugu. 4 sari dira gaurko honetan banatuko direnak. Alde batetik, ekimen pribatuari saria, ekimen publiko honenari saria, landa eremuko emakumeari saria eta ibilbide oso bati saria. 4 sari dira banatuko direnak eta 4 sari hauek banatzeko garaian Gipuzkoako Landa Federazioa osatzen duten 6 landa garapen elkarteek elkar lanean erabakitzen dute zeintzuk izango diren sari hauetarako hautagaiak eta ondoren noski sarituak. Arrazoi ezberdinak aintzat hartzen dira ekimenak hautagai izateko garaian. Lehenik eta behin, zein eremutan garatzen den landa ekimen hau, inguruan dagoen biztanlearekiko dagoen harremana eta duen eragina, ekimenak lanpostuak sortzeko dituen aukerak, elkarlana ere balioztatzen da kasu honetan, eta ekimenak inguruko landa eremuko elkartearekin izan duen elkarlana ere baloratzen da, eta noski, ekimenak eredugarri izateko dituen aukerak eta beste toki batzuetan ere ezartzeko dituen aukerak aintzat hartzen dira. Hauetxek izaten dira, gaurko honetan ezagutuko ditugun sariak baloratzeko edo aintzat hartzeko erabiltzen diren oinarri eta ezaugarriak. Laster batean ezagutuko ditugu gaurko hautagaiak, landa eremuan izan diren ekimen nabarmenenak ezagutuko ditugu. Horren aurretik baina, esan bezala, toki berezian gaude gaur, Zumarragako azoka plazan, eta Zumarragako alkatea den Mikel Serranok ongi etorria eman nahi digu. Beraz, Mikel Serrano, nahi duzunean zeurea da hitza. Eskerrik asko, Izaro. Mil esker, gerturatu izan zeaten guztioi eta ongi etorri Zumarragako zuen herrira. Lehenik eta behin aurkezpenetan egoki izaten den bezala Eusko Jaurlaritzako landa garapeneko zuzendari jauna, foru diputatua, ongi etorri ere bai, Landaolako zuzendari eta ordezkari guztiok, ongi etorriak, eta honekin batera ere bai, eremu ezberdinetako, agentzi ezberdinetako ordezkari guztioi ere bai, ongi etorri beti ere, esan bezala zuen herrira. Guretzako poza eta hori bat da, gurean Landaola sariak hartzea, eta honekin batera ere bai pixkat, orain dela denbora bat eman izan genion, ibilbide bati urrengo pausoare bai, egoki ikusten dugu gaurkoan gurean Landaola sari hoien banaketa gurean azoka honetan izatea. Esan bezala, 2023ko hasiera hartan, Landaola sariduna izan ginen, beraztegin izan zen, garai hartan Landaola sari horiek, eta bere hortan ebai, ekinean jarri izan zen, Zumarrak izandako apostu nabarmen bat, lehen sektorearekiko eta lehen sektorearen inguruan jardunean ibiltzen den baserritar eta ekoizlei guzti horiei, eta bertan izan zen ebai, askotan komentatu izan den bezala, Europar fondo horiek zuzenean nola bideratzen ziren eta nola guztiok partekatzeko nola egokizan eremu honen zaharberritze lan horietan. Azoka dugu, horren ejemplu, eta honekin batera ere bai lehen sektoreriko esan bezala apostu firme hori.
Gure partetik eskerrak ematea, gurekin kontatzeagatik, Landaola sari hauek gurean eskaintzeagatik eta banatzeagatik, eta, bueno, gure apostua, komentatu nuen, beraztegin ustet izan zela, ez dala ohikoa ez, Zumarraga bezalako herri batek, bere industria kutsu horrekin, lehenengo sektorearekiko daukan erlazio zuzen hori goraipatzea eta honekin saritzea, garai hartan hala izan zalako, baina bai egia dela gure abia puntu hortan beti ere lehenengo sektorea eta lehenengo sektoreko inguruneko ekoizle eta lan guzti hori ere bai goraipatzen degula, eta horren ejemplu, azokan egiten dan inbertsio guzti hori dugu. Para terminar, desde luego agradecer Landaola que podamos de alguna manera albergar esta entrega de premios de esta edición, de esta 8ª edición. Para Zumarraga es un honor, lo comenté en su día a la hora de ser galardonados, pero sobre todo hoy a la hora de ser Zumárraga albergue de esta entrega de estos premios. Y creo que también, bueno, es justo reconocer toda la labor que se hace con el primer sector en estos momentos que están pasando pues tantas vicisitudes que nos están complicando la vida a todos, y yo creo que también es una apuesta importante por toda esa labor que se hace desde la producción y desde la distribución con ese primer sector, en torno a ese primer sector, y que desde luego yo creo que también las administraciones y todos los entes que estamos aquí representados creo que es un esfuerzo que se está haciendo desde hace mucho tiempo, y creo que este reconocimiento se pone en valor en el día de hoy, en este caso, insisto, en vuestra casa en Zumarraga. Mila esker guztioi eta zorionak saridunak izan zaten guztioi. Mila esker. Mila esker zuri, Mikel. Eta alkateak esan duen moduan, lehen sektorea balioan jartzen duen topagunean gaude gaur, Landaola sariak ospatzen, eta lehen sektorearen inguruan lan egiten du Landaola Federazioak, eta bertako presidenteari luzatu nahiko nioke orain hitza. Eneko Maioz da bera, beraz Eneko nahi duzunean orain zeurea da hitza. Bueno, egunon, eskerrik asko denoi, bertaratzeatik. Eskerrik asko Mikel Serranori lehenbizi, olako azoka ederrau guzteagatik, olako ekitaldi bat egiteko, nik uste badukala esan nahi berezi bat, ez? Landaola saria jaso duen batek, bertan Landaola sariak ere egiteak, eta nik uste, eskerrak eman hemendik. Eskerra baita ere, bai Jaurlaritzari, bai Joseba Terrerosi, bai Aldundiari, bai Xabier Arrutiri, bertan egoteagatik, akigu zuen agendak ez diala komplikatuak izaten diala, eta eskertzen da horrelako ekitaldi batean, zuen presentzia hemen egotea. Eta bereziki, saridun guztiei, eta bertan parte hartzen nahi zaten proiektu guztiei, ez? Askotan, justifikatu behar izaten dugu, edo nolabait azaldu, ez? Zaila egiten zaigu, Landa Garapen elkarte hori azaltzea gure lana zein dan. Eta, batzuek proiektu hauek, eta hemen ikusiko ditugun proiektu guzti horiek erakusten dutela, ez? Benetan zelan dagoen atzean, eta Landa Garapenak egiteko modu ezberdinak ere badaudela, ez? Eta, gaurko una izan dadila horren erakusgarri, eta, zorionak sarituek gerorako, baino bereziki, lanean aizeaten beste guztiei, eta, beti izango, beti egongo garela zuekin bide lagun bide horretan. Eskerrik asko. Mila esker zurieneko. Landaola Federazioa osatzen duten 6 landa garapen elkarteekin batera, landa garapeneko mahaian elkartzen dira administrazio publikoak ere, hau da Foru Aldundia eta Eusko Jaurlaritza. Lankidetza horren adierazgarri hemen ditugun beraien ordezkariak, beraz orain beraiei luzatuko diete hitza. Mesedez, Eusko Jaurlaritzako landa garapenaren eta Europar politiken zuzendaria, Joseba Terreros jauna, orain zeurea da hitza. Bueno, egunon guztioi, egunon agintari, beste agintari, eta ona gerturatu zareten Landaolako kidei, vale? Ni gauetan ez dut lo asko egiten, ume txikiak bai ditut, eta gaur prestatu dut, hori, itxaldi txiki bat, 3 horritako itxaldi bat, baina sartzerakoan esan dit jurre, bakarrik 2 hitz esan dezakeala, orduan, ja Mikelek esan du aurkeztu Zumarraga, Eneko Maioz ere
berea esan ditu, eta nire aldetik bakarrik gauza bat esango dizuet, eta, bueno, pasaden abenduan, Gordesolan, saietik antolatzen ditugun sari batzuk egin genituen, Gonzalo Nardi saria, hain zuzen ere, eta han, saritutako batek esan zuen esaldi bat, gaur hemen esango dizuena, eta horrela esaten zuen. Los premios, además de recibirlos, hay que ganarlos. Eta ziur nago gaur hemen sarituak izango zareten guztiok hori egin duzuela. Eta hori bakarrik esan da, hitza emango diot hurrengoari, bale? Eskerrik asko. Mila esker zuri merezimendua duten ekimen ugari ezagutuko ditugu gaurko honetan, ez sarituak bakarrik, ze hautagaiak izan direnak ere ezagutzeko aukera izango dugu. Horren aurretik baina, eta hitzaldiko saioa honi amaiera emateko, Gipuzkoako Foru Aldundiko Oreka Berdeko diputatuari luzatu nahi diot hitza. Xabier Arruti jauna, mila esker. Nik Josebak esan dugan ondoren txapa hondirik ez dingo desartuen, bakarrik 8. esan du edala, 8. ekitaldia. Ni saiatu izan du naiz gehientxun eta etortzen danetan naiz etorri, baina aurtengoa bai obligatuta behartuta neon etortzia ze aurtengoa niretzako berezia da, eta gero ikusiko duzu zergaitik handan berezia. Así que saritu guztirien zorionak eta, bueno, goiz polit bat pasatzen dugun. Eskerrik asko. Mila esker bada, Arruti jauna gero deskubrituko dugu, esandako hori. Eta Landaola sariekin hasi aurretik eta hautagaiak ezagutu aurretik, aurtengo honetan Landaola Federazioak abian jarri duen ekimen berezi bezain garrantzitsu bat aurkeztu nahi dizuegu. Lehen sektorearen etorkizuna bermatzeko mugarri izango den ekimen bat. Lehen sektorean ekin nahi duten pertsonak eta errelebo bila dabiltzanak elkarrekin harremanean eta garapenean jartzen dituen ekimena hain zuzen ere. Ezagutu dezagun bada, Trebatu Gipuzkoa. Trebatu Gipuzkoa programak lehen urratsak eman ditu lehen sektorean errelebo faltari aurre egiteko. Programa honi esker sektorean hasi nahi duten pertsonak ustiategietan txertatzen dira. Lehenik 2 talde identifikatzen dira. Batetik ustiategi batean trebatu nahi duten pertsonak, eta bestetik hauek hartuko lituzketen ustiategiak. Kasu bakoitza aztertu ondoren, egokienak elkartu eta trebalari berriak galtzear dauden baserrietan txertatzen dira. Behin bikoteak osatuta, 2 urteko ibilbidea hasten dute elkarrekin. Trebalariek praktikak egiten dituzte baserrian bertan, baserritarrak mentore lana eginez. Aldi berean, astero formazio saioak jasotzen dituzte. Kudeaketa, kontabilitatea, fiskalitatea, merkaturatzea eta marketinga lantzeko besteak beste. Lanketa praktiko teorikoaz gain, une oro bere negozioa bideratzen laguntzeko aholkularitza dute eskura. Eta zein da emaitza? 2 urteren buruan, trebalaria ustiategiaren kargu egiteko prest geratzen da jarduera bizirik mantenduz. Horrela, gure landaguneak bizirik jarraituko du, eta bertako zein garaiko elikagaiak eskuragarri izango ditugu. Yo seguiría animando, ¿no? Al final, pues ya veis que yo no he tenido nunca una relación con el sector primario directa de relevo generacional ni nada, pero bueno, lo llevaba en el corazón y bueno, pues he conseguido convertir esa afición o esa pasión pues en mi trabajo, ¿no? Y bueno, pues yo animaría sobre todo a los jóvenes pues a que esas explotaciones donde no hay relevo generacional o donde pues al fin y al cabo se están cerrando muchísimas, pues tengan esa posibilidad, ¿no? De poder incorporarse, además con este proyecto que son 2 años, pues a poder aprender, a poder hacer un seguimiento, a poder, pues al final cuando llegue esa jubilación, pues puedan coger ese relevo, ¿no? Ese testigo pues en la explotación. Trebatu Gipuzkoa, lehen sektoreko erreleboa bermatuz. Horixe bada Trebatu Gipuzkoa eta Trebaturi buruz xehetasun gehiago emateko Eneko Maioz gonbidatu nahi dute. Ona, mila esker, Eneko.
Ni uste bideoan bukaerak oso ondo azaldu dula zer dan trebatu, ez? Ni beti izan dut, guri dagokigula lanketa horiek egitea, eta ni uste Landaolak esfortzu potente bat egin dula elkarlanean trebatu aurrera ateratzeko. Baina azkenean hori da, ez? Trebalari batek azaltzea benetan zer dan beretzako, zer suposatu duen, zer laguntza suposatu duen. Lehen sektorearekin harremanik ez zeukan persona batena, froga batena, bere bizitza hipotekatu gabe, erreleboa bat bilatzen, eta nik uste hori dala pixka bat trebaturen helburu nagusia, ez? Nolabait bakarrik ez egitea bide horretan akonpainamendu oso bat edukitzea, eta uste dut, zentzu hortan, lehenbiziko pausoak eman ditugun honetan, trebalarien aldetik, nik uste oso mezu positiboak jasotzen ari gerala, eta bestetik, trebatzen eta laguntzen eta irakasten ari dien baserritar eta produktor eta ekoizle guzti horien laguntza ere ezinbestekoa dela, ez? Eta beraien aldetik ere oso erantzun positiboa jasotzen ari gehala. Baina, ezin dugula aztu ere, proiektu hastapenetan dagoela oraindik, emaitza gure ustez oso txukunak ematen nahi dela, baina oraindik egonkortzeko bide luze bat egin behar dugula, ez? Baina, nik uste gaur horretarako eduki dugun ezinbesteko bazkide bati buruz hitz egin nahiko nuke. Azkenean, askotan aipatzen da, ez? Gauza guztiak asmatuta daudela, nik uste ez dela horrela, baina, kasu honetan, eduki dugu, ez? Nolabait gidaritza bat eta laguntza berezi bat, eta hori, iparraldetik jaso duguna izan da. Iparralden trebatu programa urte desente martxan dagoelako. Eta, pixka bat guri egokitu zaiguna izan da, irakaspen guzti horiek hartu, esperientzia guzti hori baliatu, nolabait gureratzeko eta proiektu honi ez, pixka forma emateko. Batez ere hori ez, elkarlanetik eta eragile ezberdinen arteko elkarlan horretatik, baina baita ere iparraldetik jaso dugun esperientzi eta ezagutza horretatik, ez? Azkenean esperientzi bakoitzak bidean asko ikasten dalako, eta horrek albidetu digulako hasiera hori ere erresagoa izaten edo behintzat akats berdinak ez betetzen, ez? Horregatik Landaola sari hauetan aipamen berezi bat egin nahi genion iparraldeko trebaturi, benetan beraien laguntza gabe eta beraien elkarlanik gabe proiektu hau garatzea ia ezinezkoa izango zelako. Eta horregatik aipamen berezi hori eman nahiko genuke, eta horregatik Katxalin San Mari etorri da gure gana, eta mendik emingo nioke deialdia bertara igotzeko, pixka bate sari hori jaso, eta pixka bate eskertzeko nolabait Landaolatik trebatu programari emandako sustengoa. Nabarmena da, Katxalin ez dela, baina egun deneri, Katxalin hor da, baina humila baita, ez zuen bere burua erakutsi nahi denen aintzinean. Beaz, 2006an sortu ginuen trebatu, hausnarketa luze baten ondutik, iparaldean badugu dinamika azkar bat instalazioari buruz, urtero 90 bat gazte instalatzen dira laborantzan, baina erreleboa ez da lehen bezala egiten. Nahi baitu instalazione baten dako badira 3 jubilatzen direnak, 2 edo 3 jubilatzen direnak. Eta ohartu ginen dira 15 urte, familiaz kanpoko etorritako publiko bat ari zela gerturatzen, ez ziren baitez bada basarit hartzemiak, ez eta iparaldekoa, ez Euskal Herritarak, eta hasi ginen hausnarketa baten egiten ikusteko nola lagundu gazte horien formatzen. Zeren baserritar batek hartzen duela etxeko segida, jada badu berak jakitatea. Eta ohartu ginen, instalatzen ziren gazte belaunaldi berri hori, formakuntza eskasez, frakaso batzu izaiten altzirela. Eta behaz, hausnarketa luze baten ondutik, asmatu ginuen trebatu elkartearen sortzea, henbait eragileen artean. Eta horietan baziren
ekologiko nahi ziren laborariak, baziren kontabilitatea, afog, sometzuk ezagutzen badute kontabilitatea gestioa egiten duen talde bat. Euskal Herriko Laborantza Ganbara, barne sartu zen, baita ere herri elkargoa, eta beste, uste dut, zazpi sortzi bazkide egin dela. Beraz, sortu hasi ginelaik 2016an, sortu ginuen treba gune finko bat, baino Siberuan, eta hori izan zen bahatze gintzan, eta beste bat sortu dugu Irulegin hazkuntzaren inguruan. Eta gehi beste treba gune ez permanenteak, baina ez dakit zaut heldu, baina beste etxe elde batzutan treba gune batzu sortu ginituen, eta orotarat formatu izan dira, pasatu dira gure trebagunetan 20 bat gazte. 20 gazte horietaik hameka instalatu dira, lauek gibelerat egin dute, guk ez ginen nahi saiatzen ziren, trebatzen ziren gazte horiek prekaritatean utzi, eta berek batzutan berek hautuz, eta beste batzutan guk aholkatuz atera dira. Eta azkenean hori da, guk gure treba gunetan badute aukera 3 urtez trebatzeko. Beaz, pozik gaude uste dut gure historia luzatzen nahi dela eta segitu behar duela. Eta gehi sortu ginen ere pratika egiteko gune bat. Hor, 50 bat gazte heldu zauzkigu, baserritan egiten dituzteren pratikak, eta beste hameka hilabetez egiten dute, eta egiten dute ere, nola nezake, ez pratikan, baina elgerren artean trukatze batzu egiten duzte. Hori da eskola mailan egiten dute. Beaz, orotarat ikusten duzu bezala, jendea ari da geroz eta gehiago sartzen, baina nahi nukelare azpimarratu gauza bat, eredu batetan egiten dutela. Eta eredu hori da laborantza iraunkoa. Laborantza iraunkoa badu bere garantzia iparaldean, laborantza iraunkoak du laguntzen jenden instalatzen, nombre handian, kalitatezko produktuak eskainiz, eta gure eskoleriko bizia mantenduz. Eta guistako iziarri importanta da, guk defendiatzen dugun laborantza eredure importanta da, zeret horrek laguntzen baitu beste gazte batzuen gure gunea atraktiboa izan dadin. Hori iparaldea gaur atraktiboa da, eta laborantza eredu bat hautatu dugulakotz. Hori nuen bakarri nahi. Bestalde, eskertzen dut gaurko zuen gomita, eta agian, ondoko urteetan, ondoko hilabeteetan segituko dugu elgar kolaboratzen, eta badugu nun zer ikasi gure lurralde guzien artean. Ez bakarrik Gipuzkoa, janezake 7 lurraldetan. Mila esker. Mila esker zueri. Mila esker bada, trebatuko kide guztiei eta zorionak egiten duzuen lanarengatik. Eta behin sari hau eman eta gero, aurtengo 8. edizio honetako hautagaiak ezagutzen hasteko unea da. Lehenik eta behin erakunde pribatuen inguruan izan diren hautagaiak ezagutuko ditugu. Aurrera! Erakunde pribatuaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Enase, Hernaniko nekazari eta abeltzainen sustapenerako elkartea. Enase, Hernaniko lehen sektorea indartzeko sortu zen. Bertako nekazari eta abeltzainei laguntzeko eta haien egoera ekonomiko zein soziala hobetzeko helburuarekin. Baserriak eta lotutako jarduerak balioan jartzea du xede, desagerpena saihestuz eta ekimen berrien sorrera sustatuz.
Elkarteak, gainera, ekoizleen eta kontsumitzaileen arteko harremanak sendotu nahi ditu, administrazio publikoen eta beste erakundeen partaidetza bultzatuz, elikadura burujabetza helburu. Sentsibilizazio soziala ere funtsezkoa da, nekazaritza eta abeltzantzari buruzko ezagutza zabaltzeko eta sektorearen inguruko informazio falta gainditzeko. Ingurumenaren eta naturaren zaintza ere enaseren jardueraren oinarrian dago. Nekazaritza eta abeltzaintzaren etorkizunerako ezinbestekoak direlako. Elkartearen ekimenez, herrilur denda sortu da, bertako produktuen merkaturatzea eta kontsumoa sustatzeko. Eta nekazaritza eskola, zaurgarritasun egoeran dauden pertsonei sektorean trebatzeko eta gaitzeko. Deba Garaia elkartearen eskutik, Errastiko eskola, Naiara Uriarte eta Xabi Abasolo. Arrasateko Bedoña auzoan kokatuta, Errastiko eskolak lehen sektorea eta landa ingurunea ezagutzea eta sustatzea du helburu. Ikasleek naturarekin harreman zuzena izanik, jasangarritasuna eta bioaniztasuna modu praktiko eta ludikoan lantzen dituzte. Eskolaren jarduera nagusietako bat Errastiko okindegia da. Artisau ogi eta gozo ekologikoak egur labean ekoizten dituena. Hezkuntza eskaintza 3 ardatzetan oinarritzen da. Etxaldera bisita gidatuak, okintza, baratza eta natura esperimentatzeko. Disiplina anitzeko unitate didaktikoak. Baserria, okintza eta baratza uztartuz lehen hezkuntzarako diseinatuak. Bertako eta sasoiko produktuekin osatutako sukaldaritza tailer osasuntsuak. Errastiko eskolak ikaslei lehen sektorea modu esanguratsuan hurbiltzen die, natura eta hezkuntza eskutik hartuta esperientzia bidez ikasiz. Debemen elkartearen eskutik Goxart Obradorea, Leire Egaña eta Aitor Ruiz. Leire Egainak eta Aitor Ruiz bikoteak gozogintzan abiatu zuten bidea duela 15 urte, aurrez esperientziarik izan gabe. Hasieran, Mutrikuko gozodendan beste obradore batzuetatik ekarritako produktuak saltzen zituzten, baina hornikuntza arazoak medio, Leirek gozogintzako ikastaroak egitea erabaki zuen. Formakuntza jaso ondoren, bikoteak Elgetako Galgorri obradorea hartu zuen. San Blas opilak urte osoan ekoizten zituzten bertan. Obradorea txiki geratu zitzaienez, 2022an Mutrikuko Mijoa auzoan 600 metro kuadroko instalazio berria zabaldu zuten. Bertan, gozokiak, izozkiak eta bonboiak artisaueran ekoizten dituzte, beti ere kalitatezko osagaiak eta inguruko hornitzaileak erabiliz. Gaur egun, Mutrikun eta Deban denda bana dute, eta etorkizunean produktu berriak eskaintzea eta obradorean bisitak antolatzea dute helburu. Goimen elkartearen eskutik, Erro, gaztaren ibilbidea. Idiazabal gaztaren ibilbidea, GR 283, 2014an sortu zen. Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Gipuzkoako Mendi Federazioak sustatuta. Gipuzkoako barnekaldeko paisaia ederrez gozatzeko eta Idiazabal gaztaren tradizioa ezagutzeko aukera paregabea eskaintzen du. Ibilbideak 96 kilometroko luzera du eta 6 etapetan banatuta dago, Goierri, Urola Garaia eta Deba Goiena bailarak zeharkatuz. Aizkorriaratz eta Aralar parke naturalak lotzen ditu. Gaztagintzaren eta artzaintzaren kulturaren inguruko esperientzia esklusibo bat eskainiz. 2014tik 1000 pakete turistiko baino gehiago saldu dira, eta 2023an Viajes National Geographic irakurleen sariaren Espainiako ibilbide gastronomiko onenaren saria jaso zuen. Ordizian hasten da eta delikatuz zentroan informazioa eta materiala eskuratu daitezke. Etapa bakoitza egun bakarrean egin daiteke, ostatu aukera zabala eskainiz, eta bidean gaztandegiak, artzain tradizioak eta tokiko gastronomia ezagutzeko aukera dago.
Tolomendi elkartearen eskutik, Argaia Goena baserria. Amezketan kokatuta dagoen Argaia Goena baserria, Iñaki eta Intzanek 2016an abiarazi zuten proiektua da. Bikotea, txikitatik baserriaren inguruan hazitakoa da, eta garaibateko baserriari bizia ematea erabaki zuten, belaunaldiz belaunaldi transmititutako lan egiteko moduak eta kalitatezko ekoizpena uztartuz. Lurrarekiko eta animaliekiko errespetua oinarri hartuta, ustiategi txiki eta dibertsifikatua garatu dute, tokiko ekoizpenari balioa emanez. Dibertsifikazioaren aldeko apustua eginez, txerriak, behiak, oilaskoak eta ardiak hazten dituzte. Zuzeneko salmentaren bidez, baserrian jaio eta aire librean hazi diren txerri eta txeko rokela eskaintzen dute. Bertan, harategia dute, non haragi freskoa eta produktu artisauak lantzen dituzten. Bezero finkoei urtero bisita gidatu bat eskaintzen zaie. Baserria bizitzeko eta euren kontsumoari esker izandako eboluzioa ezagutzeko. Horrez gain, 2023tik Amezketako San Martingo etxolan hamburgesak eskaintzen dituzte uda garaian. Urkome elkartearen eskutik, Amalda Biobotanika, Aiora Urbieta. Aiora Urbieta Izagirrek 2022an sortu zuen Amalda Biobotanika, sendabelarren ekoizpen ekologikoa sustatzeko eta inguruko baliabide naturalak modu egokian aprobetxatzeko helburuarekin. Eguneroko produktu kutsakorrak alternatiba ekologikoekin ordezkatu nahi ditu, naturaren ezagutza berreskuratuz. 2024an Geure gorputzean eta etxean burujabe liburua argitaratu zuen. 4 urtaroetan banatutako errezeta bilduma bat. Sendabelarren eta baliabide naturalen erabileran sakontzeko. Etxeko kosmetika, garbiketa eta osasun produktuak modu jasangarrian nola egin azaltzen du. Proiektu honek auzolana eta sarea sustatzen ditu, bereziki emakumeen artean burujabetza indartzeko. Tailerrak, hitzaldiak eta esperientzia partekatuak eskaintzen ditu, komunitatearen ezagutza sendotzeko. Etorkizunean, sendabelarrekin lotutako proiektu gehiago eta ekimen komunitarioak garatzea du helburu, naturarekiko harremana sendotuz eta jasangarritasuna sustatuz. Txalo bat, hori da, merezi dute eta hauetxek izan dira arlo pribatuan hautagaiak izan diren ekimenak eta orain bai ezagutu dezagun Landaola sarien 8. edizio honetan erakunde pribatuen arloan irabazlea Errastiko Eskola Naiara Uriarte eta Xabi Abasolo. Zatozte mesedez. Saria banatzen Dorleta Elkoro Barrutia, Landaola Federazioko ordezkaria. Tori Dorleta. Eta hementxe, protagonistak, Errastiko Eskola eta... Bai, jarri hor, erdian, aurrekaldean, horixe da, hementxe. Erdian, zeuen da eta orain momentua, Errastiko Eskola Naiara Uriarte eta Xabi Abasolo. Hitz batzuk esan nahi balima dituzue, zeurea da orain. Hitza? Bai. Eskerrik asko sari honegatik, eskerrik asko agurtzanei guri hautatzeagatik, Debagoieneko mankomunidadeko ordezkaritza. Eta esan, hezkuntzan lan asko itxeko dauela, lehen sektoria, landalurra beste modu batian erakutzi bioguela, eta gure moduko proiektu erreeletatik abiatu bigare, eta gu bezalako ekoizleak ikastetxeetan biedou, gure esperientziak kontatzera, hezkuntzan ez da hartzen kontutan bai sukaldaritza, bai elikadura, eta hortan be bai apustu ingou eta lan asko ingou horrekin. Eskerrik asko. Mila esker.
Eta erakunde pribatuetatik, erakunde publikoetara goaz. Ezagutu ditzagun, 8. edizio honetako hautagaiak nortzuk diren. Erakunde publikoaren arloan, hauek dira Landaola sarirako hautagaiak. Behemendi elkartearen eskutik, Oiartzungo udala, baserrietako ordezkapen zerbitzua. Oiartzungo udalak lehen sektorea babesteko eta indartzeko ekimen berritzailea jarri du martxan. Behemendi landa garapen elkartearen bidez, baserri lanetan trebatutako langile bat kontratatuko du. Herriko nekazaritza eta abeltzaintza ustiategiei doako ordezkapen zerbitzua eskaintzeko. Nekazariek eta abeltzainek urteko egun guztietan egin behar diote aurre beren ustiategietako lanari. Ganadua, baratza, soroak eta larreak zaintzea ezinbestekoa da. Horrek, askotan, oporrak hartzea edo gaixotasun kasuetan atseden egitea zailtzen du. Hori dela eta, Oiartzungo udalak lankarga arintzeko aukera eskaintzen du. Langile espezializatu batek ustiategietan beharrezko eginkizunak hartuz. Ekimen honek, gainera, herriko nekazaritza eta abeltzantza jarduera biziberritzea du helburu. Belaunaldi berriei sektorean hasteko bidea erraztuz. Lehen sektorea funtsezkoa da Oiartzunen eta udala konprometituta dago haren etorkizuna bermatzeko. Deba Garaia elkartearen eskutik, Oñatiko udala, Oñatiko toponimia jaso eta ekarpenak egiteko aukera uzten duen mapa interaktiboa. Oñatiko udalak herriko 2855 toponimo bildu eta mapa digital interaktibo batean kokatu ditu. Herritar orok modu errazean kontsultatu ahal izateko. Erreken, basoen, mendien, etxeen eta hainbat lekuren izenak jasota, hamarkadetan egindako ikerketa lanaren emaitza eskura jarri da. Proiektua 1983ko mapen digitalizaziotik abiatuta gauzatu da. Eta bere helburua da tokien izenak aberasten eta osatzen jarraitzea, belaunaldien arteko elkarrizketa sustatuz eta baserrietako transmisioa indartuz. Mapa interaktiboa udalaren webgunean kontsultatu daiteke, eta bertan, herritarrek ekarpenak egiteko aukera dute. Jasotako toponimoen aldaerak adieraziz edo izen berriak proposatuz. Teknologia berriei esker, toki izen bakoitzari buruzko informazioa eskuragarri dago, eta Oñatiko ondare kulturala bizirik mantentzea ahalbidetzen du. Proiektua bilera ireki batean aurkeztu zaie herritarrei, non mapa interaktiboaren funtzionamendua eta ekarpenak egiteko prozedura azaldu diren. Debemen elkartearen eskutik, Eibarko udala, Basarrixa urretik. Basarrixa urretik programa Eibarko eskola komunitateari zuzendutako ekimena da. Ikaslei herriko landa ingurua eta lehen sektorea gerturatzea helburu duena. Tailer eta ibilbide didaktiko monitorizatuen bidez, gazteek baserritarrengandik zuzenean ikasteko eta lehen sektorearen egungo egoera ezagutzeko aukera dute. Proiektua lehen hezkuntzako 3. zikloko eta derrigorrezko 2. hezkuntzako lehen zikloko ikasleek parte hartzen dute. Kurrikulumeko hainbat ikasgaietan oinarritutako bisita praktikoen bidez. Natura zientziak, gizarte zientziak, biologia, geologia eta geografia ikasgaiak jorratzen dira. Ibilbide bakoitzak nekazaritza eta abeltzaintzako jarduera espezifikoak aztertzen ditu. Hala nola, ardiak eta gaztagintza, abelazkuntza eta basoaren kudeaketa, baserritar berriak eta lurzoruaren azterketa, garaian garaikoa eta salmenta zuzena, barazkigintza eta errebal merkatu plaza. Programa honek ikasleen ingurumen kontzientzia eta lehen sektorearekiko gertutasuna sustatzen ditu. 2023-2024 edizioan, 5 ikastetxeetako ia 400 ikaslek hartu dute parte. Guztira, 19 bisita burutuz. Goimen elkartearen eskutik, Legazpiko udala, Arrobi,
erabilera tradizionalak ondare naturalaren kontserbazioarekin uztartuz. Legazpiko udalak, Arrobiko ganaduzale elkartea, Foru Aldundia, Etorlur, Naturzaindia eta Paisaia Fundazioarekin elkarlanean, Arrobi onura publikoko mendiko lursailak berreskuratzeko proiektua jarri du martxan. Ekimen honen helburua, Arrobiko habitatak babestea eta abeltzantza tradizionalarekin uztartzea da, naturaren eta landa jardueren arteko oreka bilatuz. Horretarako, ameztien azalera handitzea, larreen eta basoen osasuna hobetzea, espezie mehatxatuak babestea eta zoikaztegiak berreskuratzea dira lan ildo nagusiak. Halaber, ganadua karga egokituz, larreak modu jasangarrian erabiltzea sustatzen da. Proiektu honek adostasuna eta elkarlana ditu oinarri, abeltzaintza eta ingurumenaren zaintza uztartuz. Horregatik, eredu gisa aurkeztu da, etorkizunean beste babesgune batzuetan ere aplikatzeko asmoz. Tolomendi elkartearen eskutik, Beraztegiko udala, B. Artzain kultura. Beraztegiko udalak artzain kultura eta lehen sektorea sustatzeko mendiko larreen hobekuntza ekimena jarri zuen martxan. Larre publiko batzuk berreskuratu eta hainbat hektarea egokitu ondoren, tokiko ganaduzaleek Beraztegiko ganaduzaleen elkartea sortu zuten, larreen erabilera antolatzeko. Lankidetza horrek oinarri sendoa jarri zuen, eta hortik abiatuta egitasmo berriak garatu dira. Prozesu horren baitan, azterketa antropologiko bat egin zen, eta haren ondorioz, 2023an B. Artzain kultura proiektua sortu zen, artzain kulturaren balioa nabarmentzeko. Beraztegin, artzain tradizioa sakon errotuta dago, 3.000 ardi inguruko artalde txikiekin, eta ekimen honen helburua gazta eta arkumearen balioa azpimarratzea da, bertako produktuak eta kultura sustatuz. Ekimenaren baitan B. liburua eta B. asteburua antolatu dira, artzain kulturaren aberastasuna erakusteko. Egitasmo honek lehen sektorea sustatzeaz gain, tokiko produktuei balioa eman eta artzain kulturaren ondarea zabaltzea du helburu. Urkome elkartearen eskutik, Azkoitiko udala, Azkoitiko berdura plazaren eraberritzea. Azkoitiko berdura plaza herriko gune historiko eta sozial garrantzitsua da. 16. mendetik merkataritza, jai eta gizarte ekintzen lekuko izanik. Egunero, astelenetik larunbat eguerdirarte, Azkoitia eta inguruetako ekoizleek garaian garaiko produktuak eskaintzen dituzte. Hala nola, fruta, barazkiak, ogia eta gaztak. Bertan, harategi eta bestelako zerbitzuen postu finkoak ere aurki daitezke. 2024an, udalak espazioa eraberritu zuen Europako Next Generation funtsen laguntzarekin, azokaren erakargarritasuna eta erosotasunean hobetzeko. Teilatuaren zati bat eta ateak berritu dira. Atzekaldeko irisgarritasuna hobetu da, eta argiztapen berria instalatu da. Halaber, ekoizleen mailak aldatu eta ate automatikoak jarri dira, neguko hotz korronteak saihesteko. Azkoitiko udalak berdura plazaren etorkizuna bermatzeko konpromisoa du, eta barrualdeko berrikuntzek elkarbizitzarako espazio bat sortzea eta bertako zein garaiko produktuen sustapena indartzea dute helburu. Erakunde publikoen arloan garatu diren ekimen nabarmenenak ezagutu ditugu, hoietxek izan dira. Eta Landaola Federazioaren 8. edizio honetan erakunde publikoen arloan irabazlea, Legazpiko udala Arrobi erabilera tradizionalak ondare naturalaren kontserbazioarekin uztartuz proiektuaren gatika. Eskertuko dizut hona etortzea Mikel Serrano, Zumarragako alkatea, saria banatzeko, eta noski Legazpiko, hemen jarri Mikel mesedez, eta Legazpiko udalaren izenean, Erik Galvez Legazpiko alkatea, eta bertako zinegotzia ere.
Egunon guztioi, poz handia ematen dit gaur hemen egoteak Legazpiko alkate gisa Landaola saria jasotzeko. Ohore handia da guretzat. Eskerri beronak eman nahi dizkie Landaolako kidei ekitaldi hau posible egiteagatik eta Zumarragako udalari ere antolaketarengatik. Sari hau ez da gure udalarentzat bakarrik. Arrobiren, hau da, gure onura publikomeko mendiaren kudeaketa jasangarriaren alde lan egiten duten pertsona guztiei ere dagokie. Haien ezagutza, konpromisoa eta ahalegina funtsezkoak izan dira. Hasieratik argi genuen gure ingurune naturalaren kontserbazioak bertan dihardutenen beharrekin bat egin behar zuela. Hori dela eta, Arrobiko kudeaketa plana elkarlanaren emaitza izan da eta Legazpiko udala inguruko abeltzainak eta natura ondarea zaintzen duten erakundeak elkarrekin aritu gara, elkarrizketa eta adostasuna oinarri hartuta. Sari honek, hain zuzen ere, ahalegin kolektibo hori aitortzen du. Ingurumena eta abeltzaintza jarduera uztartzea posible da, beti ere, oreka, errespetua eta jasangarritasuna ardatz hartuta. Etorkizuneko belaunaldiek ingurune privilegiatu hau gozatzen jarraitu dezaten lanean jarraituko dugu eta aldi berean gure historian eta kulturan hain errotuta dagoen abeltzaintza jarduera mantendu eta indartuko dugu. Bide batez, eskerrik beroenak eman nahi dizkiet proiektu hau posible egin duten guztioi. Ganadu zalei hemen ordezkari pare bat ditugu, haien konpromisoa, lana eta elkarrizketarako prestatasunagatik. Edurne Matias, Landa Garapenako zinegotziari proiektua zuzentzagatik eta bere lan neka ezinarengatik. Aldundiari eta etorlurri ere, haien laguntza eta lan eskertuagatik. Udal langile eta herritarrei beren babesa izategatik eta idaienekin gekarpenak egin dituztelako eta nola ez, baitaren Artur Zaindiari natura ondarea zaintzen egiten duen lanarengatik. Sari hau, esan bezala, udalaren izenean, bereziki ganadu zalei eskaini nahi diet. Haien dedikazioa eta ahalegina funtseskoak izan dira proiektu honen arrakastarako. Duten ezagutza eta lankidetzarako borondateri esker, guztiontzako onuragarria izango den kudeaketa orekatua lortu dugu. Eskerrik asko gure ingurumena zaintzagatik, gure nortasunaren parte den tradizioa mantentzegatik eta naturarekin harmonian bizitzea posible dela erakusteagatik. Inork ez dezala pentsa, sari honekin bide hau amaitzen denik. Sari hau bultzala bat da lanean jarraitzeko. Ingurumena zaintzea eta landa garapena sustatzea ez dira bide bereiziak, elkarri lotuta doaz. Eta guk horretan jarraituko dugu. Konpromisoz, ilusioz eta etorkizun jasangarri eta oparago baten alde lan eginez. Mendizalek esaten duten moduan, gailurrera iristea ez da helburua. Bidaia bera baizik, eta guk ere ez dugu hemen gelditzeko asmorik. Bidea egiten jarraituko dugu, naturarekin eta gure komunitaterekin bat eginda eta elkarrekin aurrera eginez. Gure herria eta gure ondarea babestuz eta indarruz. Eskerrik asko, bihotz-bihotzez, eta jarrai dezagun bidea egiten. Egunon guztioi, lehenik eta behin Landaolako kidei eskerrak ematea, Zumarragako udalari, Gipuzkoako Foru Aldundiari eta Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako landagarapeneko proiektuak auspotzeagatik. Nire kasuan, goimeni ere eskerrak ematea, Manes, Eskeine, mila esker beti laguntzeko prest azaltzegatik. Egia esan, urte eta erdi daramat hau guztiak kudeatzen. Beraz, apaltasunetik gure kudeaketaren gakoak azalduko ditut. Alkateak aipatu duen moduan, sari hau ez da udalarentzat soilik, baizik eta proiektu honetan lanean egon zareten guztientzat. Udalera sartu ginen momentutik oso argi izan genuen, sektorearen alde eta lambda eremu bizi baten alde egingo genuela, eta elkarlana zela hori lortzeko bidea. Jende honez inguratzeko aukera izan dut, eta beraien esperientziak asko aberastu nau, horregatik oso beteta sentitzen naiz. Bereziki berezia da sari hau jasotzea, eta egindako lanak bere fruituak eman dituela ikustea. Zue jakiteko, Arrobi eremua Legazpiko udalarriaren hegoekialdean kokatzen da. Herri onura publikoko mendia da, Legazpiko udalaren jabetzakoa, eta bioanistasun ikuspegitik eremu aparta.
Gaur saritzen dena eremu honen erabiltzaileekin, ganaduzaleekin eta ondore naturalaren kontserbazioan lan egiten dutenekin, Naturzaindia, batera garatutako plangintza bat izango litzateke. Udaletik oso irmoki sinisten dugulako eremuaren kontserbazioa eta abeltzaintza beharrak bateratzea direla kudeaketa honen giltzarriak. Beraz orain, banan-banan kudeaketa honen eragileak aipatu nahiko nituzke. Mila esker Aldundiari eta Etor Lurri eskainitako laguntza guztiagatik. Elkar entzuteko eta ulertzeko gai izan garela esango nuke, eta hori garrantzitsua da kudeaketa on bat aurrera eramateko. Ganaduzalei ere eskerrak, espazio honen motorra zaretelako. Zuek hasieratik zaudete proiektu honetan eta berebiziko garrantzia dauka egiten duzuen lanak. Duzuen inplikazioa sekulakoa da. Oso argi gelditu zait hasieratik laguntzeko prest zaudetela, eta hori oso berezia izan da niretzat. Beraz bihotzez, eskerrak eman nahi dizkizuet ekitaldi hau aprobetxatuz. Naturzaindia ere berria izan da kudeaketa honetan, baina nola ez mila esker sortutako proiektuagatik, ingurumenaren alde egiteagatik eta uneoro izandako malgutasunagatik. Bukatzeko Legazpiko udaleko ordezkari zen teknikariei ere eskerrak ematea nahiko nuke. Egia esan sekulako zortea izan dut lantalde honekin. Beti laguntzeko prest azaldu zarete eta zuen inplikazioak berebiziko garrantzia izan du. Beraz, bihotzez eskerrak. Eragile guzti hauengatik posible izan da kudeaketa hau aurrera eramatea. Eta naiz eta hasieran erreza ez izan, adostasuna eta elkarlana oinarrian izanik, lortu dugu eremuaren kontserbazioa eta abeltzaintza beharrak uztartzea. Saritu guztiei zorionak eta aipatzea esperientzia on zein txar guztietatik daukagula zer ikasi. Beraz, jarrai dezagun bidean eta jarrai dezagun elkarlanean. Mila esker. Mila esker eta zorionak proiektu honetan parte hartu duzuen guztiei argi geratu dan bezala asko izan baitzarete eragileak eta hemen parte hartu duzuenak. Ezinbestekoa da elkarlana, etorkizun jasangarriago bat nahi baldin badugu, oinarrizkoa da bidean eta garapenean elkarlana izatea eta hori saritu behar da noski. Baina ez da gaurko honetan saritu nahi dugun kontzeptu edo gauza bakarra. Emakumeak landa eremuan lan asko egindakoak dira edo gara. Lan hau askotan lan isila izan da, itzaleko lana, baina bere tokia eta bere nabarmena merezi duena. Beraz, Landaola sariek emakumeak landa eremuan egiten duten lana ere saritu egin nahi dute. Ezagutu dezagun, norden Landaola sarien 8. edizio honetako sariduna. Emakumeak landa eremuan saria. Sari honekin, landa eremuan emakumeek eta emakumeen elkarteek egindako lan eskerga nabarmendu nahi da. Itzalean gelditu den esfortzua azaleratuz. Honela, Landaola sariaren 8. edizio honetan, irabazlea da Josebe Elizeaga. Josebe Elizeaga Astigarragako Gartziategi baserrian jaio zen. Eta bere bizitza beti egon da lehen sektoreari eta baserritarren elkartasunari lotuta. Gaztetatik baserritarren profesionalizazioa eta elkarlana sustatzeko lanean aritu da. Bere ibilbidea Gife elkartean hasi zuen, baserriz baserri esne neurketak egiten eta datuak jasotzen. Landa lan horretan, baserriko esnea elkartea sortzeko beharra ikusi zuen, eta salmenta zuzena indartzeko ekimen garrantzitsua jarri zuen martxan. Aurrerago, esne kontrola eta baserrietako zerbitzuak uztartzeko Giabeko enpresa sortu zuten, eta bertan bazkide eta langile bihurtu zen. Bere lanari esker, baserritarren eguneroko jardunean hobekuntzak ezarri eta sektorearen profesionalizazioan aurrera pausu garrantzitsuak eman ziren. Baserriz baserri izandako harremanetan, emakume baserritarren ikusgarritasun falta nabarmen ikusi zuen, eta horri aurre egiteko, baserriko emakumeen elkartea Ebel sortu zuen, sarea indartzeko eta emakumeen ahalduntzea sustatzeko. 40 urte baino gehiagoko ibilbidean, Josebe Elizeagak
baserritaren elkartasuna, profesionalizazioa eta emakumeen protagonismoa sustatu ditu. Horren adibide dira baserriko esnea eta baserriko emakumeen elkartea bezalako proiektuak. Baserritaren etorkizuna sendotzeko ekarpen garrantzitsuak bihurtu direnak. Txalobero bat bada, Josebe Lizeaga Lujanbiori, Joseba Terrerosi ere eskatu nahi diot, ona igo dadila mesedez, hementxe Joseba, saria eta Josebe ongi merezitako saria duzu hori. Egunon, eskarrik asko nekin goatzeatik, eskarrik asko ere lankide lagunak eta baserritar lagunak izan ditutenakin, eskarrik asko Landaola saria emateatik, eta zorionak eta eskerrak batez ere baserritan o baserritako atetan, ikulutan, sukaldetan, ezautu ituten baserritar emakume zoragarri joik. Hemendik aurrea segin nahi nuke, segiko deu, berdin elkartzen emakumeak eta aurrea ingo deula. Eskerrik asko. Horrelako indarra eta jarrera duten emakumeekin ez dago inolako zalantzarik, aurrera egingo du baserriak eta emakumeak hortxe izango dira elkarlanean. Eta gaurko honetan azkeneko sarira iritsi gara, urteetako ibilbideari sarira zuzen ere. Honetan, eskerro honez urteetan zehar landa eremuan egindako lana eskertu nahi da. Beraz, ezagutu dezagun, norden urteetako ibilbidea saria jaso duen pertsona, Landaola sarien 8. edizio honetan. Ibilbideari saria. Sari honek izaera berezia du. Landa ingurunearen alde egindako lan oparoari eskertza egin nahi zaio aipamen honen bidez. Ibilbide oso bati dagokionez, Landaola saria Manuel Odria Ibarguren. Manuel Odria Ibarguren 1953an jaio zen, Azpeitiko Odria auzoko Odria baserrian. 6 anai arrebako familia batean. Lehen hezkuntza Maristetan jaso zuen eta 12 urterekin Hondarribiko seminariora joan zen. Hala ere, fraile izatea ez zenez bere bokazioa, baserrira itzuli zen, familiak bere beharra baitzuen. Bere ibilbide profesionalean, Ene 1977 eta Enba 1981 sindikatuen sorreran parte hartu zuen. Azpeitiko udalean zinegotzi izan zen landa eremuko gaietan, eta 1987an Urkome, Gipuzkoako mendi nekazaritzako gune pilotu gisa eratu zenean, bazkide eratzaileetako bat izan zen, lehenengo zuzendaritza batzordean parte hartuz. Urte luzez, Urkomeko zuzendaritza batzordean aritu zen, eta 1982tik 2008 arte erakundearen kudeatzaile izan zen. Bere lanaren bidez, baserri bideen hobekuntza eta azpiegituren kudeaketa lagundu zuen. Gainera, kanpoko esperientziak ezagutzeko aukera izan zuen. Frantzia, Inglaterra, Eskozia, Kanada eta Israel bezalako herrialdeetara bidaiatuz. Bidaia horietan jasotako ezagutza Gipuzkoako landa garapenean aplikatu zuen. Nekazaritza eta abeltzaintzaren sustapenean ekarpen garrantzitsuak eginez. Urteetako ibilbideari saria Manuel Odria Ibarguren entzat da, eta saria banatzen Xabier Arruti, Gipuzkoako Foru Aldundiko Oreka Berdeko diputatua.
Tori Xabier. Nere maixua, nere lankide, ta batez ere laguna. Lan bizitzako eta patxo bat, batera egin genduna. Manuel Odria zer esango det, zer horrek ez dakizuna. Alaia eta iztuna, bertsolari erantzuna, jaso ezazu gure aitortza, ongi merezi dezuna. Luzaro izan bitez zurekin, humor eta osasuna, humor eta osasuna. Hori batzean, izan berdani hemen. Zuek ez dakizuena. Bueno, etorri egunon, lehen da bizu. Etorri zaten danoi, ezautu zaiztutenak eta ezautu ez ditutenak bai. Eta honek esan ditu, ni zer izin ezen gutxu gora bera. Imazteali gutea, izteo suerti izin den. 21 nazio zapaltu dut. Eta ez die bi, 21. Eta lan klase danek proaitut, hasi prailetzatik. Eta basarriko lan klase danak. Eta lan klase hori aurrean emateko launtzaile asko ezin ditut, eta honak. Eta mila esker behaiei, zatik aile izin ez ban ditu nintzen itxiko itzen legura. Eta hoi, hortxe, lota mesela xe. Efi, hoxe zen, nerezea. Zorionak, Manuel Odria Ibarguren ongi merezitako saria jaso duzu zuk ere. Hauetxek izan dira Landaola sarien 8. edizio honetan, eman ditugun sariak eta ezagutu ditugun ekimenak. Jarrai dezagula, horrelaxe landa ingurune bizi baten alde elkarrekin lanean eta gaur ezagutu ditugun bezalako ekimen interesgarri eta garrantzitsuen alde, lanean eta hoiek sustatzen mila esker guztioi eta datorren urteko sariek arte. Mila esker.